hori bizizan eman urduritasun handiagaz. Urduritasun handiagaz jente askoren moduan, ez? Ze azken momentura arte egote hori jakin bari proiektuak aurrera egingo eban ala, ez? Emoten dauen urduritasunagaz. Behin esan ebenien, bale, legalaka da aurrera, hor izan zen, buah, holako zubidoi izugarri bat, ez? Esplosio moduko gauza bat eta ilusio handia sortu, neuri sortu oztan zer bat izan zen. Nik uste dut evoluzio nire ustea da, eh? Evoluzio naturala dela, bildutik ehatze bildura pasatzea. Azkeneko kola urtea kontutan hartu da nola funtzionatu izan dugun, hau izan da bilakaera naturala. Eta maila lokalean be esan behar dut bardin gertatu dela, ze behintzat guk herriko taldean lan egiten, nik talde munizipalean behintzat zentratuta, evoluzioa be oso normaltasun handiz ikusi da. Baina batez be proiektu moduan planteatzen dana EH Bildu lez, ez? Planteatzen dana oso esperientzia interesgarriz edala. Ze nik uste dut ikanditu egin behar dugula partidoak eta kuotak eta holako gauzak, gainditu eta gainera gehitzera joan, ez banakako ape egitu eta geure proiektora erakarri nik uste dut oso proiektuena daukagula gure herria dentzat eta etorkizunerako eta proiekturako erakarri banakako ape bai eta horretan gabiz, Gernikan behintzat horretan gabiz. Hortik aurrera eta hurrengoetara begira lan handia egin behar dugu nik uste, lan handia egin behar dugu zen nik uste dut badagoela jentea gure proiektua ondo ikusten duena eta gure gana ekarri behar dugu zanak, ez? Nik uste dut EH Bildu gaur egun etorkizuneko aukera dela gure herriaren zat bai.